Eibarren sorrera. Eibarko lehen biztanleak akondiako lurretan zehar barriatu ziren. Leku estrategiko batean, durangaldearen eta gipuzkoako kostaldearen arteko errege bidean. Lur hauetako biztanleak baserrietan bizi ziren. Arrate, aginaga, gorosta, mandiola eta otaolak inarra baiaretan. Herrietan biltzen ziren, ermiten eta parrokien inguruan. Arrate, akondiako San Pedro, San Román, Azitain, San Salvador, Aginagako San Miguel eta beste batzuk. Ermitak elizkizunak egiteko tokiak ez ezik, harreman sozialetarako guneak ere izan ziren. Horietan elkartzen ziren desadostasunak konpontzeko, akordioak eta ordenantzak finkatzeko, burdinoletako karguak aukeratzeko, burdinolak burdina lantzen zen lekuak ziren. Hasieran baso eremuetako muino altuetan finkatu ziren bertan lortutako ikatza eta aizea aprobetzatzeko. Urak eragindako gabiak erabiltzen hasi zirenean, baiaretan kokatu ziren. Egoi ibaiaren baiaran hainbat burdinola kokatu ziren. Ibarra de Jusokoa, biak, Olakua eta Ultzaga, Olarreaga eta Izaga, Zaldibarren egonarren eibartarrek zuzentzen zituztenak. Eta Otaolako San Lorentekoa, eibarko burdinolen gune garrantzitzuena zena. Errota ugari ere baseuden. Irunabe, Barrenetzea, Esarrigi Behekoa eta Esarrigi Goikoa, Eizkua, Azitain, Urkizu, Valerio, Ariazpe, Portal Errota, Amaña, Azaldegi, Errotatxo, Mila irure hondagoita ma bostean, Alfonso Amaikagarrena erregeak olagizonei foru bat eman ziren. Horri esker, beren eskubideak defendatzeko zaindariak izendatu zitzaketen ikatza egiteko zuaitzak mozteko ahalmena ere eman zien. eta burdinolan kontzumitzen ziren elikagaien gaineko zergetatik salguetzi zituen. Gainera, beren alkatearen aurrean bakarrik izan zitezkeen atzilotuak eta salatuak. Piskanaka, eibarko burdinolak ferramenteria bihurtu ziren, burdinazko manufakturak egiteko tailerrak, hiltzeak, pikak, burdintzareak, Horrela hasi zen ego ibaiaren inguruko hirigunearen loraldia. Nonbertako jendeak errotetan lan egiten zuen, merkataritza txikian, baratzeak zaintzen eta burdinarekin lotutako ofizioetan. Orduan, gaztelako Alfonso Amaikagarrena erregeari iria fundatzeko eskatu zioten. Horrela, mila irureun da berrogeita zeiko otxelaren bostean, erregeak erriagiria eman zion Eibarko Bilanueba de San Andrés fundatzeko. Naiz eta handiz gutxira San Andrés de Eibar izan zen. Dokumentu honen bidez, erregeak arrezi eta dorredun iria eragitzeko privilegioa eman zuen. San Andrés Elizaren inguruan antolatuta, zeina egoibaiaren ertzean, gain batean kokatu zuten meandroa menteratzen zuduela. Eta kale bakarra, barren kale. Errege bidearen ibilbidea jarraitzen zuena bizarbide aterekin. Eki aldean, ibarraren ataria, eta mendebaldean ulzagako ataria. Errigiza finkatzeak aldaketa garrantzitsuak ekarri zituen eibartarren bizitzan, Orduena urtero alkatebak izendatu zezakete. Lurrekin negoziatu. Ura erabili urestatzeko eta errotetarako. Eta basoko egurra beraien erabilerarako. Horrez gain, zergetatik salbuetzita zeuden eta erregeari etxe bakoitzeko bi soldate baino ez izkioten urbaindu behar. Baina Eibar zen arreziaren barnean zegoen herria soilik. Eibar ziren bere jurisdikzio baiaretan zeuden etxeak ere. Arresiaren lehen handitzearen ondoren bi kale berri eraiki ziren. Erdikoa edo elgetakale, kale eta Somera edo Txurio kale. Horretarako bi hormak muinoan gora zabaldu ziren eta goiko aldea atari batekin itzi zen. Itzitura hori aldatu gabe egon zen 16. mendera arte.